Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Arratsaldeon lagunok, ze modu zaudete? Hemen nago badaur eskulanak egiten. Bai, esperimentuak egiten ditut normalean, baina eskulanak egitea ere asko gustatzen zait. Eta begira, amonak eta biok egin genuen. Larga bista batzuk, ara, ze politak zaudeten. Irrien lagunakeko larga bistak. Aldizkariko logoak kendu genuen aldizkaritik moztuta. Eta horrela hemen pegatuta, larga bistaren larga bista egin genituen. Ai, ze ondo. Hauek hemen utziko ditut. Eta gaur, badakizu ez pentsatu dudan? Gatza margotzea. Bai, gatza, sukaldean erabiltzen dugun gatza. Eta horretarako, gatza ekarri dut. Eta gero, kristalesko poto bat, ze hemen botako dugu gatza, margotutako gatza, eta marrazki bat egingo dugu. Edo zerbait, edo, bazdakit, marrazkia edo nasketa bat, edo zerbait. Eta hemen, batitut klarionak. Eta orduan, hasi egingo gara. Begira, lagunok, hona batako dugu gatza, eta adibidez, arrozez margotuko dugu. Oi. Horrela. Zuek egiten aldituzu eskulanak etxean. Bai, seguru baietz, ez da pila bat egingo dituzue gainera. Seguru, egun hauetan eskulanak, pastelak, tiritatxoketaekik ere egin zuten. Horrelako Macedonia bat, goxua zegoen. Nik ere probatu nuen amonarekin hemen. Begira, hau. Horrela nahi baduzue pixkat suabeago edo. Horrela hartu eta orain bota egingo dugu. Ia ze forma hartzen duen. Hortxe. Oso ondo. Orain beste pixkat botako dugu ona. Eta orain ze kolore? Berdea. Orain berdearekin gatza margotu. Eta gatza margotzea ez da erreza, pixkat zaila ere bada. Horrela, berdea. Bai, pixka kostatzen da, baina pazientziarekin. Pazientzia. Horrela. Ze ondo. Agian, egongo da beste modu bat ere gatza margotzeko. Zuek agian beste modu batetan egingo duzue. Idatzi, irrien lagunak, .eusera, eta azaldu, nola egiten duzuen. Begira, badoa, begira ze polita. Ara, beste kolore bat. Horrela, gatza punturra egin, eskuekin eutzi, eta margotu. Ene. Lara. Eta bestu dezakegu, gatza margotzen dugun bitartean. Ui. Badoa. Ea ba. Entzuten duzue? Zarata. Ze zarata ateratzen duen gatzak margotzen dugunean. Orain, buelta pixkat eman, eta hor, eta orain, hemen botako dugu. Eta, ara begira ze dotorea egiten ari garen. Ze polita. Pentsatu beharko dugu nun jarri. Hemen ez, hor jauziko da. Zer du da? Ara, mixina! Elkarrekin jolasteko ordua heldu zaigu. Gero jarraituko dugu eskulanarekin. Orain guazen jolastera. Hori ere oso garrantzitsua da. Elkarrekin jolastea. Guazen ba! Agur lagunak, gupa guaz balkoira pixka bat elkarrekin jolastera. Aio!